Tilek eta normalen egiten du, bine. Antxeramea guztien joan. Nahiko lotu handa. Hora esan du. Ondo bat, ez da gustatzen zain? Bai. Baina horrek izteria egiteko... Urtero bezala, San Miguelen irudia ateratzen dugu. San Miguel ja batzuk badarama bueltaka, baina orain salida ofizial esaten dena eraman dugu, eta handik oinez batzuk Baribarrera, baina guk orain eskatuko dugu San Migueleri bere laguntza. Neste dia... Aleluia, gure kantago, aleluia, jainkoak baitu, Kristo piztu, aleluia, bere indarrez piztuko gaitu, aleluia, aleluia, piztu, aleluia, aleluia, piztu zaigu Jesus jauna, aleluia, zuregandik sortu dena, aleluia. Eta orain ja prestatzen du aingerua, motxilan sartu ja bidaia egiteko. Vale, ¿no? Espera,
Jatu, oso ongi jatu beha. Badu bere kurba. Creato Spiritus, mentes tuorum visita, imple superna gratia, que tu creasti pectora, erogatis id gloria, e filio quia mortuis, surrexita Paraclito, in seculorum secula. Amen. Santa Maria, ora pro nobis. Sancte Michael, ora pro nobis. Mater Purissima, ora pro nobis. Michael, ora pro nobis. Bai, ordu parea tola. Pasantxa. Bai. Guztioi, ohitura dugun bezala, egingo dugu lurraldeen bedeinkazioa. Aurten ez dugu urarik eskatuko. Baina bai eskatuko dugu, gure landan jaiotzeko, hau da, gure bihotzean jaiotzeko Jainkoaren hazia. Maitasuna, barkamena, pakea, eta horregatik, ohitura den bezala, 4 haizetara egin dugu bedeinkazioa. Es costumbre hacer el riten hitza. Jauna zuekin. Eta zure espirituarekin. Jesukristoren evangelioa San Mateoren liburutik. Aintza zuri jauna. Jesus txalupan sartu zen eta ikasle jarraitu zioten. Eta horra non sortzen den ekaitza handi bat itsasoan, ur palastek txalupa estaltzeraino. Bera berriz lo zegoen ikasle berarengana jo zuten eta esnarazi, esanez. Salba gaitzazu jauna, galdua gara. Jesusek orduan, zeren beldur zarete siniste gutxikook, eta jaikita haizeari eta itsasoari agindu zien, eta barealdi ederra egin zen, eta gizon haiek harriturik honela zioten. Nor dugu hau, haizeak eta itsasoak obeditzen baitiote, jaunak esana, Eskerrak zuri jauna. orain egoaldera, jauna zuekin. Eta zure espirituarekin. Jesukristoren evangelioa San Markosen liburutik. Aintza zuri jauna. Aldi hartan Jesusek esan zien, Jainkoaren erreinua lurrean hazia ereiten duen gizakiaren antzekoa da. Gizakia lo dago gauez eta jaikitzen da goizean. Hazia ernetzen da eta hazten doa. Eta gizakiak ez daki nola. Bere-berez ematen du lurrak uzta. Lehenengo lastoa, gero burua eta ondoren galburuaren beteko alea. Eta alea prest dagoenean, igitaia erasten zaio helduak baitute gariak.
Jaunak esana, Eskerrak zuri jauna. orain mendebalderantz, jauna zuekin. Eta zure espirituarekin. Jesukristoren evangelioa San Lukasen liburutik. Aintza zuri jauna. Orduan Jesusek parabola hau esan zien. Zuetako batek 100 ardi izan eta bat galtzen badu, ez alda 99 larrean utzita galdutakoaren bila joaten aurkitu arte, eta aurkitzen duenean lepoan hartzen du pozik, eta etxera iristean lagunei eta auzokoi deituta esaten die. Poztu zaiteten nirekin, aurkitu dut galdu zitzaidan ardia. Haranik esan, poz handiago izango da zeruan, bihotz berritzen den pekatari bakar batengatik, bihotz berritu beharrik ez duten 99 zintzoengatik baino. Jaunak esana, Eskerrak zuri jauna. tazkena iparralderantz. Jauna zuekin, Eta zure espirituarekin. Jesukristoren evangelioa San Juanen liburutik. Aintza zuri jauna. Jesusek esan zien, ni naiz egiazko mahatsondoa eta nire aita da mahastilaria. Niregan fruiturik ematen ez duen haiena moztu egiten du, eta fruitu ematen duen guztia kimatu. Fruitu gehiago eman dezan. Zaudete nigan eta ni zuengan. Haienak ez dezake berez fruiturik eman, mahatsondoan ezpadago. Ez da zuek ere nigan ez bazaudete. Jaunak esana, Eskerrak zuri jauna. orain bedeinkazioa, otoitza, ondasun iturria zaren jainko jauna, apalki eskatzen dizugu gure lurrak eta lanak emankorrak izan daitezela, eta zure doainez poztuta zure gorespena beti abes dezagula. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Amen. Aiko, aitaren, eta semearen, Espiritu Santoren berenkazioa jetxe bideko lurrotan, bere fruituetan, barai barko, famili guztietan, Amen. Ora pro nobis. Ora pro nobis. Ora pro nobis.
Aitza zerueta jangoikoari. Eta bakea lurrera nire gogoko gizakiei. Baina hori eta ere zeruetako horazko eginatakozu, horazten zuri, hau zezako esperatazuri. Baina jauna zeruko ere, jangoiko baita guztia duna, jauna zeruetaka Jesu Kristo. Jaiko jauna, egun honetan, egunak garaitu duen zure semearen bidean, betieriko bizkiaren ateak zabaldu dizkiguzu. Iguzu gure jaunaren piztuera ospatzen denulo, Espiritu Santuak bereturik, gure piztuerako itxaropenean bizi gaitezela. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zure ginen Espiritu Santuarekin, jaiko eta ere bizi baita gizaldi eta gizaldietan. Amen. Apostoluen hirietatik, egun haietan, Pedro komera esan duen. Badakizuen zer gertatu zen, Galileatik hasi eta Judea osoan. Jesusek erakutsitako bataio ondoren, Nazareteko Jesusena alegia. Jangoikoak Espiritu Santuaren indarrez gantzutua, eta on egiten eta deamuak hartutako guztiak sendatzen igarro zena. Jangoikoa arekin zegoen. Gu gera, arek, Judutaren lurretan eta Jerusalenen egindako guztien testigu. Haiek, abe batetik zintzilikatu eta hil egin zuten, baina hirugarren egunean jangoikoak piztu egin zuen, eta agertzea eman zion ez ordea ere guztiari jaunak lehendik aukeratutako testiguei baizik. Ura hilen artetik piztu ondoren, arekin jan eta edan genuen hori, eta agindu zigun
herriari erakus genezaiola eta aitortu bera dela jarrikoak bizien eta hilen epaile ipini duena. Profeta guztiek egiten diote aitormen, harengan sinisten duten guztiek hartzen dutela, beraren izenean pekatuen barkamena. Jaunak esana. Jauna dut hartzai, Kristorekin berpiztu zeraten ezkero, zabiltzaten goi ondasunen bila. Han baitago Kristo jangoikoren eskuinaldean jarririk, irrika itzazue goiko ondasunak eta ez lurrekoak. Hil baizeraten eta zuen bizia Kristorekin jangoikoagan ezkutaturen garo. Gure biziaren Kristo agertuko denean, zuek ere agertuko zerate, aintzaz arekin batean. Jaunak esana. Aleluia. Eta argiak iloritik kendua ikusi zuen. Laizterka batean, Simon Pedroren gana eta Jesusek maite zuen beste ikaslearen joan eta onera esan zien. Iloritik eraman egin dute jauna eta ez dakigu non jarri duten. Atera ziren Pedro eta beste ikaslean eta ilorira abiatu ziren. Biak batera zikoa zen laizterka, baina beste ikaslearek Pedro baino bizkorrako egin aurre hartu zion, eta lehenago iritsi zen ilorira. Begiratu zuen eta lurrean oiarak ikusi zituen, baina ez zen sartu. Iritsi zen atzetik Pedro ere. Sartu zen ilorian eta ikusi zituen oiarak lurrean. Buru gainean dututako zapia ordean, ez zegoen oiarekin batean, alde batean bildua baizik. Orduan sartu zen ilorian eta bizi iritsitako ikasle hura ere. Ikusi zuen eta sinistu. Ordura arte ez baizuten ulertu liburu santuak dioena. Piztu egin behar zuela, hilen artetik. Jaunak esana. Kristau urte osoan egun festaugunek handiena Paskua dugu. Gaurkoan ospatzen ari geana. Eta gure horretan, Baraben eta gure inguru guztian, Paskua oso modu estuan lotua dugu guretzat San Miguel aingeruaren irudiarekin. Eta, esan dute Barabera, gainera, gehien lotuta dagoena jaukaren piztuerarekin. Edo zein kristauentzako Paskua da, lehen esan edan bezala, festari principalena. Jesusen piztuera baita
gure fedea oinarritzen duen gertakizun historiko nagusia. Hala izan duzan bere apostoluentzat, hala izan duzan bere garaikideentzat, eta hala da baita ere guretzat. Jesus piztu zelako gure fedeak badu zentzua. Piztu izan ez balitz ez dute zentzurik izango. Hoxe da San Pablo esaten duguna, eta gaurkoan hoxe ospatzen ari dira. Jesus piztu zelako. Eta evangelioan entzun dugu zuzen ere Joan apostoluak zein momentutan sinistu zuen azken finean fedea, naiz eta elkartean ospatu, eta fedea ospatzeko elkarte behar dira eta taldea osatu, baina fedea pertsona da. Norberari jagoikuak emandako doai bat da. Eta apostoluen kasun gauza bere izan duzan bakoitzak bere fede ibilbide ezberdinak zuen. Sinistu zuen aurrenekoa, evangelioen arabera Joan izan zen, eta azkenekoa Tomas apostoluetan. Eta Joanek sinistu zuen, hain zuzen ere, hilobien zegoena ikusita. Haien buruan zuten, bakarrik batek, Jesusen gorpua lapurtu ote zuen. Eta presako joan ziren, laizterka, Pedro eta Joan. Eta Joanek kontatzen digu, hain zuzen ere, berak bizitikadoa, eta garbi utzuna izan zuen, bera lehenago baliatu zela Pedro baino. Eta gero, bi sartu ziren, Pedro eta gero bera, eta esaten digu, hura ikusi eta ordu sinistu zuen ikaslearen, bere buruaz ari zen. Sinistu zuelako, haien buruaz zeukaten, nire esan den bezala, lapurtu ote zuten Jesusen gorpua. Eta ikusitakoan antzeudela horiak, eta buruan inguruan jarritako zapiak beste toki batean ongi tolestatua, orduan berak ulertu zuen, sinistu zuen Jesus bizirik zegoela. Ez zuela inor bere gorpua baizik eta hien atetik piztu egin zela Jesus. Eta horixe da gure aingeruak urtero gogorazten diguna guri ere. Jesus piztu egin dela. Eta gogorazten diguen zuzen ere, esan genezake gure irudi kultun honek. Bere buru gainean burutzea duela. Burutzea Jesusek bere bizi eman zuen eta gu modu hortan salbatu ginduen. Eta batez ere adierazten digu maitasuna. Maitasunaren indarra, maitasunaren beharra, hain zuzen ere gogorazten dizkigu Arabarko gure San Migelen irudiek. Beste edozein San Migelen irudi ikuste baldin badegu, edo behintzat gehienak beti ikusiko dugu San Migel armaren bat eskutan duela. Ezpata izan daiteke, lantza, labana, gaur egungo armarik joanek ez ikusi metraieta batekin edo, baino lehen irudiaren bilako, baino batez ere adierazten du beharduaren aurkako burruka espirituala. Baina gure San Migel honek, nik esango dute modu sakonagoan adierazten duela hori. Behardua eta gaizkia nola baitere menperatzeko mundu dutako armak eta indarkeriak, baina askozaz ere eraginkorragoa da maitasuna eta guruzia. Hori da gure San Migelek urtero gogorazten diguna. Eta bukatzeko, hain zuzen ere bere esan nahia, aingeruak mezulak dira, mezuak gregoz aingerutzak mezulak esan nahi du, eta beti mezuak egatzen ez digute. Eta gureak, Paskoarekin batera, Jesus izan dela, adieraztearekin batera, urtero bere izenaren esan nahia gogorazten dugu. No jangoikoa bezala, inorrez jangoikoa bezala. Hoxegan, San Migel gogorazten dugula. Mundu ontako beste edozein errealidade den bortitzena, boteretsuena, indartsuena dela ere, jainkoaren aurrean ez dela Deus. Jainkoa baita, denon egilea, denon jaurera jabea.
hoxe gogorazten digu urteero San Miguelek aztu ez dezagun bihotzean grabatuta bezala eduki dezagun. Sinisten dut, Jagoikoa eta guztiru, zer lurren bidea. Sinisten dut, arrezene bakar, Jesu Kristo gure jauna, Espiritu Santuaren egitez sortu eta Andre Maria Virginia Ikario zena, Pontzio Pilato menpean ikaldua, burutzean izatua, hila eta horilekoa izan zena. Infernora jaitxe deiduaren egunean, hilen artetik biztu zena. Zeruetara igo eta Jagoiko eta guztiunaren eskuinaldean jarririk dagoena. Handik bizia eta hilak epaitzera etorriko dena. Bekatuen barkamena, aragiaren piztuera eta betiko bizitza.
Santo Cristo, bada hori dago hauek Espiritu Xuliz, Jesus Cristo gauzaunaren gorko eta guretzat egin zen. Berak saldu zenean eta bere gogoz burutzera zikoala, hori hartu eta eskerrak emanez, zabitu zuen eta bere ikasleei esanez altzaz duen eta jan guztiok dugatik, hau nire gorputza data zuentzat eman dutena. Ajalduan berri gaizaturik bertzera eskerrak emanez, bere ikasleei esanez altzaz duen eta eran guztiok dugatik, hau nire ogoraren kanizat data itun berri eta betikoaren nola, zuentzat eta askorentzat nekatuak barkatzeko isubikoena. Egizue hau nire horretari. Hau da, sinaren misterioa. Iretarratu zera bajauna. Horregatik jauna, zure semeak neriotza eta piztuera gogoratuz, biziak nogia eta salatu izan, eskaintzen dizkizugu zure eskerrak emanez. Aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako, eta aparik eskatzen dizugu Kristu gorputzoa hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jaunan guztian zabadurik dagoen zure izan. Eramazun, maitasun osora Frantzisko gure eta Santuarekin, Lorenzio, gure hartzaileekin eta egizan izan guztiekin batean. Gogoan izan jaunak izango itxarotenean, familian gure sekulak eta eginako guztiak. Argizazu, zure horrekin egiten. Errotizak izkidoaren, guztiok betiko bizitzen itxidezak. Jangoiko Elena Maria Gautxorekin, San Jose, bere senarekin, apostolo santuekin eta gizati guztietan, zure ariskiren, gizatiren santuekin, haiekin batean horrez ezagun Jesu Kristo, zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri eta jangoiko guztien hori Espiritu Santuarekin batean, bost eta izan guztiak gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak, agituta erakutsien jarraituz, bilgun gabe esan dezagun. Gure gaita, Santu izan zure izena, etorri zure gainoa, egin behiz zure gainoa zure mazela, emaitu zure urrunetako godiak, barkatu gure zonak, gure zure zonmena barkatzen ditugu zera, eta ez dute dira, atera gaitzazu jauna gaitzuztiek handia nahi duzut bakea, gure urrotan, zure rukiak eskertutatik garbi biziek ezen eta estuak eta sendo, betiko zorionen itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailearen ogiz eta oniko den zaila dela. zure Jesu Kristo gure jauna, zure semana apostoluei bakea ezkertizuet, nire bakea ematen, zebila zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa eta zela eman zure elizaren bakea eman badasun, erre elizio izerak gizaldi eta gizaldietan. Amen. Bakea, zuekin. zure espirituarekin. Angoiko, Nidotxak, Zuzen dezamutuko apekatua, Santo
ekin ambulatorios. Hain goaita, zain dut zure egizia maitasun handiz, Pasko sakramentu ezberdinei, izturen handia, itxudelei Jesu Kristo gure bainan, eta zein Amen.
zerua iristeko, emaiguzu eskua. Agur Mikel Aingeru, agintari handia, izan beti tronutzat, aralar mendia. Jaunarez bere nazioa, aitaren eta zenearen eta Espiritu Santoren izenean. Amen. Izan datorren urte arte, jaingoan nahi baldin da.